Korrika nietzat bada Euskal Herriak dekon egitasmorik handienetako bat, eta segaitik euskararen mugak baino esteko zelako, eta kolore eta iritzi askotako jendea biltzen dauen ekimen bakarrenetakoa dalako. Eta ni neu izetea horren ardura eta horren gidari, benetan ohorea bada, talde handia dago atzetik, eta gogotsu heltzen dutzet erronka honeri. Esan nahike korrika ezagutzen dudala modu eta arlo desberdinetan, baina ondin hobe asko dekotela ikasteko, eta ekarpena heldotzea nahin, gaztetasuna, apur bat haize freskoa eta beste ikuspuntu bat. Kontuan izan da, azkenengo korrikak hartu dauen dimentsioa, erraldoia izan zala eta aurreikuspenak esaten da hurrengoa be antzera etorriko dela, gure erronka nagusia bada horreri tamaina hartzea eta patxadazko antolaketa bat egitea, ez? Ez daitela gelditu, korrika 2 urterik behin bada be, ez daitela gelditu horretan, ez? 11 egun eta 10 gauko lasterketa baten. Euskal Herri osoa zeharkatzen dauen uholde horren indarra baliatu daigun korrika batetik bestera be lanean jarraitzeko eta euskara kalean presente egoteko.